Denoi, ez daukat hitzik adierazteko une honetan sentitzen ari naizen guztia. Egun oso berezia da, niretzat eta nire familiarentzat. Gaur inoiz hasi beharretzuen zerbaiten amaiera da. Estatua espetxe gaia baitu egin du. Erabiltzen ari da baiketa politiko bezala. Alde batetik eskubideak urratzeko, dispersioarekin eta hainbat salbuespeneko neurriekin, baino baita ere bake prozesua baldintzatzeko eta baita ere prozesu politikoa bera baldintzatzeko. Ezer aldatu aldaba, hemen gaude, hemen gara. Esan dezakedana da, oso harro sentitzen naizela. Azken 42 urtetan ezker abertzaleko militante bezala egindako ekarpena. Oso harro sentitzen naizela, labeko kide bezala, ezker abertzaleko kide bezala, Euskal Herria eta Euskal Herriko langileen eskubideen alde, buruz eta bihotzez egindako guztiarekin. Oso harro eta oso harro izan behar gara Euskal Herria, ezker abertzaleak Euskal Herriari emandako ekarpen guztiarekin. Ta irabazteko bakarrik falta zaigu zure begirada. Malzaga posiblea den o ez den. Argi daukaguk eliten arteko malzagak ez dagoela unionetan. Nik esango nuke benetako malzaga, une honetako malzaga, sindikagintza abertzalean dagola. Benetako malzaga gure esku dago dinamikan dagola. Benetako malzaga presional aldeko dinamikan dagola. Benetako malzaga gutun sozialaren aldeko borrokan dagola. Hori da gaurko malzaga posiblea. Eta hori da garatu beharrekoa. Ta irabaz.